Goiko solairutik oioak eta zalapartak zetozen. Nikosen hitzak ingelesez eta grekoz garbiki entzuten ziren. Skata, kaka, ez dut aterik zabalduko. Zerri batzuk besterik ez zarete. Kristo madarikatua alde hemendik. Poliz, zabalatea mesedez. Tirabirek eta indarkek luzaz irantzuten. Halako batean Nikosen oioak lagiagoak ziren. Ambulantzia baten sirenaren ulua etorri zen kaletik. Pauso soinuak Nikosen gelan. Indarkak zerbait arrastan, gero ate kolpe bat eta igogailua martxan. Joseba eta Gregori pasioan ziren entzuten. Eroetxera eramanen dute bolada baterako eta hobetzen denean berriz txuliko da, aipatu zuen Gregorik. Beste geletatik ere jendea irten zen, igogailua beheran zioan. Gregori eta Joseba azken honen gelan txartu ziren leiotik so egiteko. Erizain bikote baten artean zeramaten. Nikos eta ambulantzian sartu zuten. Polizien autoa ere martxan jarri ziren argi urdinek kalea ebakiz Lexington beherantz. Dena ilunpean geratu zen behiz. New Harlemgo ostariak beren geletako zokoetan sartu ziren. Gregori ere berera joan zen. Laino pixkat zegoen New Yorkeko otsailotz hartan. Goizean South Bronxerantzko metro hartu zuen, Jackson Avenue jaitsi, lujazalera irten eta ordurako ezaguntzuen bidea egin zuen Joe's Grocery raino. Bederatzietarako esandako ordurako denda barrenean zen. Bi gizon ari ziren erosketaren bat egiten eta Joe-rekin hizketan. Joseba poltsa galtzarbean horien artean geratu zen. Joe-k berehala ezagutu zuen eta gizonekiko solasa moztuz, haui lanaz zekoala aipatuz, kalera zitezela adierazi zien. Bakarrik geratu zirenean Josebak paketea luzatu zion. Joe-k aurreko aldian bezala kalea zelatatu zuen leiotik eta denda atzera sartu zen. Memento hartan Joseba irten egin zen. Bukatua zen, dena, amaitua. Lepokoa bueltan jarri eta Jackson Avenuen behera zuzendu zen. Pozezko irribarria zabaldu zitzaion. Ez zuen gehiago kezkatu beharrik. Ez zuen zama arenik luzeagoz jasan beharrik. Bukatu da Joseba, bete dituzu garraioak, beste $500 kobratu ondoren libre zara. Lantoki uri otzi sare horretatik ies egin eta hiru hilabetetarako adina diru baduzu beste lan bat aurkitzen saiatzen zaren bitartean, zion bere baitan. Baina Euskal Herrira, etxera, noiz itzuliko ote naiz. Noiz ikusiko ditut behiz Ezkujako mailoak. Franko hori hil baledi. Egin zituen bigarraio horiek simplekeriak iruditzen zitzaion orain, ume joko antzekoak. Beren ahazoiketari itzulia emanez, denak erraza ahizku gabea dirudi ahapatzen zaituzten arte. Orduan, alferrikako damuak izaten dira banintz eta banuk ez baitute gurdirik tiratzen. Makina bat aliz esaten zizkio nahitak kolako ahozeiak eta konturatzeke bera ere erabiltzen hasi zen. Sakon-sakonetik oroitzapenak eta aholkuak ahoratzen zitzaizkion, ozenki esaten zizkion bere buruari. Iribarnerantzko trenaren zain Jackson Avenueko geltokian zegoen, baldosa zuri nabajezko partearen kontra.